Gaur aukera eman digute ba, batzordean parte hartzeko eta berriz ere ba, azken hilabete eta pikoan izuna jaso genuenetik ba, egiten ari garena berri zeiteko, alegia izunak izun lege honet duen alderik gaiztoena da beldurra eta beldurrari aurre egiteko ba, erarik onena da salaketa kolektiboa eta nentzun kolektiboa ematea. Eta, por supuesto, horren barruan ere sartzen da, maila politikoan eman beharreko ba, babesa eta, eta txikimendua, edo kontrakotasuna, moztaldegiaren aurka, ba, hain zabala den kontrakotasun hori, ba, publikoakia Eta gaur, ba, batzordean ala, bueno, ala orkestu dugu gure kasua eta moztaldegiaren inguruko gure irakurketa, eta gehiasan, ba, hau batez ba, babesa eta e, eskaini digute. Hau batez esaten dut, ba, UPN eta PPko ordezkariak ez dielako azaldu, tamales, eta berriz ere, ba, Bueno, ba, batzutan ba, zenbait herritako udal batzetan ikusi dugun bezala, ba, denak alde agertu dira gure alde eta mozalaren kontra, PP izan ezik, eta kasu enten ba, berdina izan da, PP eta Upen izan ez di, baina etorri ez, ez direlako. Eta bueno, nik uste dut hori neko garbi usten duela, ba, politika egiteko era hori, politika egiteko era vertikal hori, ba, bueno, ze, hondik indarrean dagoela zenbait alderditan, eta hori ere salatu nahi izan dugu. Lege hau, e, pepek bakarrik hartu zuelako, inorekin konpartitu gabe, berriro ere espazio publikoaren inguruko erabilera, debekatzeko erabaki hartu zuten beraie bakarrik, eta gaur egun ere ala dute. Naiz eta herri muimendu guztia, nazioarteko elkarte egeienek, alderdi ia guztiek, kontra saldu, ba hau dute itxita eta, eta politika egiteko era gaizto horretan oinarrituta. Eta bueno, ba, okera izan dugu hori mai gainean jartzeko eta da zabaltzeko eta gisa esan erantzun izan da ba oso oso ona oso positiboa eta gune duguna da ba gurea bezalako kasuak aurrerantzean gertatzen badira, porque mozaldean ez da gehienkoa kontra da ere aplikatzen jarretzen ari da, ego euskal herrian ere bai, nafarroan ere bai, udaltzainak edo, foru poliziak ere erabiltzen du mehatxu, mehatxu bezala, eta orduan, ba, ba, bueno, ez da bai da hori zabaldu behar dela, eta lege horri ba, desobedientzia, e, desobedientzia zilegia dela esatekorera aprobetsatu dugu, eta gure bueno, pozarako, alderdi guzti guztiek eh, bueno, ikusi dute e, eh, begionez ikusi dute desobedientzia kasu hontan oso gustoa delako legin justu delako eta esaten naiz alderdi danak eskerra ezkerra gobernadoren labo indarrak gei gei pesen ere bai